Kaixo denoi, dakizuen bezala, 18 astetan triatleta izeneko erronka jarri dugu martxan, eta erronka honen asmoa da 18 asteren ondoren zure lehenengo triatloia egiteko prestatzea. Ekainaren 7an jarriko dugu martxan eta urriaren 9 bitarte iraungo du. Entrenatzailea Fitguneko Hector Llanos triatleta izango da eta jarraituko dugun metodologia izango da, hau da, Hector Llanos bera arduratuko da entrenamendu taula bat prestatzeaz, guk horren jarraipena egingo dugu eta horretaz gain aholkularitza zerbitzua eskainiko dugu uneorokoa Telegram aplikazioaren bitartez. Helburua da erronka honena urriaren 9irako sprint triatloi bat egiteko gai izatea gu guztiok. Hain zuzen, 750 metro igerian, 5 kilometro korrika eta 20 kilometro bizikletan. Eta orain, bideo honetan, 18 aste horietan emango dugun entrenamendu zerbitzuaren azalpenak ematen saiatuko gara. Esan bezala, Fitguneko Hector Llanos izango da gure entrenatzailea eta bere arduratuko da asteroko entrenamendu taula bat prestatzeaz. Ni berriz, Amaia, nire aldetik, entrenamendu taula hori hartu eta ahalik eta modurik ulerterra zenean bideo baten bitartez azaltzen saiatuko naiz. Niretzako ere zeharo berria da triatloen mundua eta beraz, uste dut, zuek ere berriak zaretenez mundu honetan, elkar ondo ulertuko garela. Orduan, esan bezala, 18 aste horietan, asteroko entrenamendu taula bat jasoko duzue PDF formatuan. Aipatutako informazioa zuzenean jasotzeko eta erronkak iraungo duen 18 aste hauetan zehar antolatuko ditugun ekintza, topaketa edo zozketetan parte hartzeko izena eman beharko duzue triatloiamaitedut.eus webgunean bitartez eta horretaz gain Telegram aplikazioan sortuko dugun taldean sartuko zarete. Bertan, taldean egongo gara guztiok eta uneoro sortzen diren zalantzak, kezkak, aholkuak argituko ditugu. Izan ere, bideo hau guztiok elkarrekin egingo dugu. Eta horretaz gain, eduki guztia triatloiamaitedut.eus webgunean ere zintzilikatuko dugu edonorentzat eskuragarri. Eta orain, ondo iruditzen bazaizue, entrenatzaile izango dugun Fitguneko Hector Llanosi pasatuko diotitza. Entrenamendu zerbitzuaren azalpen teknikoa. Asteroko entrenamendu batzu prestatuko dizkizuegu, bertan zehaztuz asteko egun bakoitzean egin beharrekoa. Amaiak esan bezala, bere arduratuko da taula hauetan jasotzen dituen ariketak zuei azaltzeaz. Astean 5 egunetan jardungo gara kirola egiten, adibidez 2 egun igerin, 2 egun bizikleta gainean eta egun bat korrika. Lasai egon zaitezkete, oso ohikoa da 3 kiloetatik batean oso flojo egotea. Gure 3 enbasadoren kasuan adibidez, 3ak igerieketan nahiko flojoxanak daude eta respektu pixka diote. Baina, hau gauza normala da eta 2 luze ondoren geratzeko beharra baldin badakazue, jakintzazue entrenamenduak aurrera egiten duen heinean ere, hori hobetuko dezuela eta kapazak izango zeatela arazorik gabe sprint triatleko distantzia dakan iraupena jarraian egiteko. Prozesuntan sartzeko, 18 astetan triatleta erronka honetan hasteko, triatloiamaitedut.eus web orrialdean sartu behartzeate eta prestaketa atalean topatuko dituzue eman beharreko lehen urratsak. Lehenengoa izango litzateke entrenamenduetarako beharko duzuen materialaren zerrenda. Hor ikusiko duzue, entrenamenduak burutzeko ze materiale beharko izan dukete. Bigarren puntua, izango zen entrenamenduetarako intentsitate maila kalkulatzeko formula bat. Nahiko orokorra izaten da formula hau, baina balioko dizue entrenamenduak jarrapena egiteko. Hirugarrenean, lusaketa taulak eta lusaketa egitearen garrantzia. Importantea da, kirolen da gero,
giharrak eta erabilitugun giharrak luzatzea. Lesioak ekiditeko, alde batetikan, errekuperazioa azkartzeko, eta hurrengo egunetan prest egoteko berriro gorputzari konbinartean jipu txikiak emateko. Laugarren puntua izango litzatekena, prozesu guztian aholkularitza eskainiko zaizuela. Aholkularitza bide diferente batzuetetikan ingo da, pentsatzet sortuko dela, talderen bat, hola zalantzak eta argitzeko, ez dakit nola ingo dan, pentsatzet Telegram bitartez, sortuko dela taldetxo bat, zuen zalantzak guri edazteko eta zehatuko era aldan enean zuei zalantza horiek argitzen. Bukatzeko ja, hiru enbaseadoreak danik urriak behatzeko errepetiko sprint triatoian parte hartzea espero dugu. Eta zure egun horretarako, zure guztoko sprint triatoia proban parte hartzeko prest egotea da gure nahia. Ea denon artean lortzen dugun, prozesontan elkar ikusteko aukera dakagun, eta bestela leketeko triatroian bertan elkar ikusiko gara. Ondo pasa, ondo eraman entrenamendua, ondo eraman prozesua, eta leketeko triatroian zari bezala hartu. Disfrutatu prozesuaz, eta triatroiaz ere disfrutatuko dugu. Hortxe dituzue Hector Llanosen hitzak. 18 astetan triatleta izateko saiakera egin nahi baldin baduzu, sartu www.triatroiamaitedut.eus webgunean eta bete izen emate formularioa. Hortik aurrerako bidea elkarrekin egingo dugu.